Kuadrilla hau. Guazten pelikulako aktore mila ibiliko dituk. Izan joak aktoreak. Harrapatzen badituzte janengo ditizte. Latza izango duk ofizioari. Horrengoz, aztu! Sildu bai, freskagarri nahi diat. Bai, oantxe berdan, bixi-bixi gainean. Zer pasatzea gaztek, zer tatorri hau? Koño, nik zuek ezagutzen zaituzte. Ez zuek guazeneko, bat bi... Barkatu, baino. Zer pasatzea. Zuen laguntza behar dugu. Zertarako. Fantalde bat doko batzetik. Lagun askutatzen nizen. Nahi badun, ator nirekin horratzea eta hortxe. Beka, guzo, segi hortik. Hortik segi. Eta ezatea nik abixatu arte, ezatea. Fama? Hortako fama? Bueno. Joan dira dagoeneko, atera lasai. Seguro? Benetan. Egiote? Bai? Eske bat. Posa ematen dute. Baina batzutan... Herri lasaiagoa zela uste genuen. Eta laxe du bai, baina... Eskarrak zuek bezalako mutil jatorrak dauden. Jatorrak, eta ni gaina libre nagoen, Benetan, eskerrik asko laguntzagatik. Dira, zer gutxiago. Zartuko duzue, freska herriren bat, bai? Bai, estimatzen da. Gero gainera prentxaurrekoa daukagu. Bai, baina orain ere pizkatu dugu. Ba hemen, airea, eta lasitasua nahi duzuen guztia. Zaberlatze egina da, bai. Aiara! Zuezaren kontorea! Ixa! Fanak usatzeko sartu diren, Barkatu, Bueno, tira lasai, joan dira dagoeneko. Primeran. Orain hotelerako bidea egitea izango daukerrena. Eta fanek usaimena osona izaten ditek, oikin kontu. Kostako zaizue libratzea. Baina ez dago beste biderik. Esprin hau joan beharko dugu. Zer, guazen? Itxoin, ideia bat dekot. Horreko ipiura, dertan astea bakarrik falta zaizuen. Edertatxo jabazak eta... Oso dertatxo. Hori da piura gorka. Fasio totala. Zelako pintak. Zarta gutxiago, bale? Asier ematen duzu pelikulan neskaztazten denean. Zaudi zeli, ego boga naiz. Agian horrela iratizlatzetik ibiliko zen. Zuze sexy horrekin, Bueno, ze, hotelo jateko prest? Bai, segi bai. Eta zu gero bueltan etorri, guapesima? Guazen? Guazen? Gero arte. Tximita, atera da freskagarri bat. Tentzio negaz, agarritu da nagoketa. Ez un harritzekoa. Irudimen handia aukarik, Isildu adi, eta teleskatutakoa. Bai. Baina fabriketan gorkean, zapuzten zunitartean, lurak irentzien zizun, baina fabrikako zikintarkean, zapuzten zunitartean, lurak irentzien zizun, amezba. Urak irentzien zizun, baina fabrikako zikintarkean, zapuzten zunitartean, urak irentzien zizun, amets bat. Amets bat. Amets bat. Amets bat.
baina fabriketan jokean, zapuzten zuen bitartean, lurak irentzi zizun, baina fabrikako zikimitakean, zapuzten zuen bitartean, lurak irentzi zizun, amets bat, amets bat, ametsetan, amets bat, amets bat, amets bat, ametsetan, amets bat, amets bat. Entzun dituzue protagonisten hitzak, irudiak ikusi ere bai. Galderarik ez badago, eskerrik asko tortzegatik eta mila esker muina gorri hotela aukeratzen. Txarra! Bai, venga, torri, enetxe. Jarri mentxe. Hortik, osondo, hala, ez gertak. Hortxe. Bueno, sí. Bat, bi, guazen! Bueno, sinatuko diazu mesedez nire lagun baten alabarentzat da. Nola bizitzen? Milena. Nahiarentzat. Justo no gara. Dale, behin ditxiko behan du estitxu eta gaur. Bueno, tranquil, amenga gozaketa. Bai, azkenean, bai. Ara gure artista hortxe. Zeu nahi, ondo ekarri dituz orduen. Bai, azkenean arazorik gabe. Ez dituzte ezagutu. Irudimen kontua, Bai. Ya lo creo, bai, funtzionatu din, bai. Begira zeintzuk etorri diren. Kaixo? Haupa, etorri zarete. Zuegan ez ba? Eta, zer antzun diezu galderi. Ondo? Saiatu gara, baina badakizue, erdiak gezurra esan dizkian. Lasai, eta beste erdiak asmatu egingo ditiztek, Seguri. Zuk bai humorea. Hombre, humorea eta beste gauza asko zauzkadan. Txirrita, ez hori prakaberoa izan. Tu eta ni ekipokoak. Apa, Eskerrik asko laguntzagatik, Eta ze ikusi duzuen musikala? Noski, mundiala. Orduan ez duzu parituko dugudea. Bai, mesedez. Ganera Rakeli oparituko dotzat. Baina emon bi, Rakelentzat eta bestean niretzat. Bize, eta niretzat ez aldago. Gina, muxo eta guzti. Muxo eta guzti, mama. Ai, eskerrik asko. Bueno, bakatu, taxia zai daukazuen. Txerrik asko tortza batik. Ai, horreko arte. Lagunduko dizu, bueno, hau suertia, neuria. Aurten erraiak ondo portatu direz, Jende famoso ezagutu, eta genera, ze jatorrak ez da tximita? Bai. Baina bain dena lanea, ezta? Beharko.